Gaurko parabolak lanarekin du zerikusia. Jesus bere 30 urteak arte langile fina izan zen bere aitaren aroztegian. Txikitatik arotz lanbidea aitarengandik ikasi zuen. Beraz, Jesusek lanari buruz asko esan zezakeen. Gaur egungo arotzak eta garai haietakoak nahiko desberdinak dira. Gaur egun lana errazten duten makina asko daude. Eta gainera, proiekturen bat egiteko egurra behar badezu, enpresa bati deitu eta berehala ekartzen dizute aroztegiko atarira. Jesusek aldiz, zituen lan tresnak bere indarra erabiliz bakarrik funtzionatzen zuten. Altzari edo egurrezko beste proiektu bat egiteko eskatzen bazioten, aizkora hartu eta mendira joan behar zuen egur bila. Beraz, fisikoki, Jesus, etzen margolan askotan irudikatzen den bezala, ahula eta argala. Bere eskuak indartsuak eta kailuz beteta zeuden. Ziurrenik zaurinen bat edo beste izango zuen. Bere besoak sendoak eta zama pisutsuak altxatzeko gai ziren. Bizkarra gogorra eta zabala zuen, eta bere hankak distantzia luzeak ibiltzera ohituak zeuden. Beraz, zuk langilea bazara, eta batzutan gogorra egiten bazaizu, Jesusek ondo ulertzen zaitu. Berak denbora gehiago pasa baitzuen lan gogorrak egiten, irakasten edo predikatzen baino. Jesus horren langilea zela ikusi ondoren, goazen gaurko parabola aztertzera. Izan ere, Jainkoaren erregetzarekin mahasti nagusiarekin bezala gertatzen da. Goizean goiz, bere mahastirako langile bila atera zen. Eguneko lanaren ordainetan zilarrezko txanpon bana emateko tratua egin ondoren, mahastira bidali zituen langileak. Hemen ikusten dugu, mahasti baten jabeak langileak behar dituela, eta herriko plazara joaten da, ea baten bat aurkitzen duen. Garai haietan lana nahi bazenuen, plazara joaten zinen eta han itxaroten zenuen, norbaitek zuri kontratatu arte. Normalean lanak egunekoak izaten ziren, eta egun bat lan egin ondoren, egun horri zegokion soldata ematen zizuten. Mahastiko nagusiak langile batzuk ikusi eta haiekin eguneko lanarengatik zilarrezko txanpon bat emango ziela agindu zien. Mahastiko nagusiak langile gehiago behar zituenez, gero gehiagoren bila joaten da. Goizeko 9 aldera berriro atera zen eta beste batzuk plazan lanaren zain ikusirik esan zien. Zoazte zuek ere nire mahastira, eta ordainduko dizuet bidezko dena. Eta haiek ere joan egin ziren. Atera zen berriro 12 aldera eta 3 aldera, eta gauza bera egin zuen. Arratsaldeko 5 aldera ere atera zen eta bertan batzuk geldi aurkiturik esan zien. Zertan zaudete hemen egun osoan lanik egin gabe? Erantzun zioten. Ez gaitu inork lanerako hartu. Hark orduan, zoazte zuek ere nire mahastira. Nagusia beste hainbat alditan plazara atera eta beste langile batzuk kontratatzen ditu. Egia esan, arraroa da nagusi batek langile batzuk horren berandu kontratatzen hastea. Etzen logikoagoa, urrengo egunera arte itxarotea eta horrela egun osoa izaten ditu lanean? Badirudi lana ateratzeko presa handia duenez, nagusiak ezin duela urrengo egunera arte itxaron. Iluntzean, nagusiak mahastiko arduradunari esan zion. Deitu langileei eta emaiozu bakoitzari bere soldata. Azkenekotik hasi eta lehenengora. Etorri ziren bada, arratsaldeko 5 eta zilarrezko txanpon bana jaso zuten. Azkenean, denoi gustatzen zaigun momentua iritsi zitzaien langilei, dirua jasotzeko ordua. Soldata, lanera azkenak etorri zirenei ematen hasi zen nagusia. Denon ezusterako, ordu gutxi, lanean egon zirenei, egun bateko soldata eman zien. Zer iruditzen zaizu pentsatu zutela goizean goizetik lanera etorri ziren langileek? Ze nagusi ona dakagu!
ordu gutxi batzuk lan egin dutenei egun bateko soldata eman badiete, hau da, txanpon bat, guri behintzat 3 edo 4 emango dizkigu. Adi nola bukatzen den langile hauen istorioa. Lehenengo ordukoek txanda iritsi zitzaienean besteek baino gehiago jasoko zutela uste zuten. Baina haiek ere zilarrezko txanpon bana jaso zuten. Orduan, nagusiagatik gaizki esaka hasi ziren, eta esan zioten berari. Azkeneko hauek ez dute ordu bete besterik lan egin, eta guri adina ordaindu diezu. Egun osoko nekea eta beroa jasan ditugunoi adina. Baina nagusiak erantzun zion haietako bati. Adiskide, ez dizut bidegabekeriarik egiten? Ez aldugu tratua zilarrezko txanpon batean egin? Tori dagokizuna eta zoaz. Zuri adina eman nahi diot azkeneko honi ere. Ezin ote dut neure diruaz nahi dudana egin? Hala, ni ona naizelako ezin ikusia didazu? Horrela, azkenekoak lehenengo izango dira eta lehenengoak azkeneko. Egun guztia lanean pasatu zutenei soldata emateko ordua iritsi zen eta hauek ere besteen antzera, txanpon bana jaso zuten. Nagusiarekin haserretu eta hori bidegabekeria bat zela esan zioten. Imaginatu, egun guztia lan egin zutenei, ordu batzuk lan egin zutenei eta ordu bakarra lan egin zutenei, denei soldata berdina. Baina bidegabekeria altzen hori, egia esan nagusiak egun guztia lanean pasatu zutenei agindu zuena eman zien. Ez zuen inongo bidegabekeriarik egin. Merezi zutena eman zien. Zer erakutsi nahi zuen Jesusek parabola arraro honekin? Entzulen artean, zeuden judutar askok pentsatzen zuten jaunaren salbazioa ekintza honen bitartez lortzen zela. Eta geroz eta ekintza hon gehiago orduan eta sari handiagoa jasoko zuten betiko bizian. Baina hori horrela alda? Jesusek parabola honekin erakutsi nahi du, salbu izango diren pertsona guztiek sari berdina jasoko dutela. Ez du inporta jainkoarekin 5 urte, 10, 20 edo bizitza osoa daramazun. Bera, zure bihotzean onartzen duzun momentutik, sari handi horren partaide izango zara. Bestela, begira Jesusen ondoan gurutziltzatu zuten lapurra. Hiltzorian egin zuen guztiagatik damutu eta Jesusen sinistu zuen. Jesusek agindu zion salbu izango zela. Eta lapur horrek zenbat ekintza hon egin zituen. Bat ere ez. Beraz, salbazioa ez da guk egiten dugunagatik, baizik eta Jesusek gugatik egin zuenagatik. Eta egin zuen horretan fedea badugu, salbu gara. Ekintza honak salbu izanaren ondorio dira. Horren kontentu zaude salbu izateaz, ondorio bezala jainkoa obeditzen egongo zarela. Doain utxez zarete salbatuak, sinesmenaren bidez, eta hau ez dator zuengandik, baizik eta jainkoaren emaitza da. Ez dator egintzetatik, inor harro ez dadin. Laburbilduz, zeruan ez dira egongo privilegio edo abantaila desberdinak jasoko dituzen taldeak. Denok berdina jasoko dugu, betiko bizia, baina hortarako langileak nagusiarekin lanera joan ziren bezala, guk ere Jesusekin bizitzen hasi behar dugu. Hurrengo bideoan bi semeen parabolak ezkutatzen dituen irakaspen harrigarriak aztertuko ditugu. Etzazu galdu, jainkoak bedeinka zaitzala lagun.